Inork ez du ukatzen Kuban, beste herrialde batzuetan bezala, gizarte homofobia edo transfobia dagoenik, edo sexu berekoen arteko ezkontza gauzatzeke dagoenik, baina... Bal zenekien Planet Romeo webgune holandarraren inkesta batek Kuba Latinoamerikako hirugarren herrialdetzat jo zuela gizonezko gehi biztanleriaren gogobetetasunari dagokionez Italia eta Portugal herrialde Europarren gainetik? Bal zenekiten Kuban ez dagoela homosexualitatearen kontrako legerik, baina uartearen inguruko 10 naziotan debekatuta eta zigortuta dagoela, munduko estatuen iaeren baten bezalaxe? Bal zenekiten Kubako osasun publikoak doan hartzen duela beregain sexua berresleitzeko prozesu osoa, eta Espainiako estatuan berriz 17 autonomia erkidegoetatik 5etan baino ezin dela egin sare publikoan? Horren bestez, zergatik aipatzen da Kuba behin eta berriro sexu eta genero bazterkeriaren adibide gisa?